urte eta gero fase bat bukatu da niretzat eta behar nuen, ez? Agur bat, ez dakite, bai, momentu oso hunkigarria, gainea ba, familiakin eta zaletuarekin, da, eta berdegunean, ba, ez dakit, emozionatu naiz, bai. Bai, lehen esan dut, orain ulertzen dutela, ez, jendeak zenbat ba, hori maite, sufritu, denetik, ez. Baina, bueno, bestalde, arro sentitzen naiz, ba, sortu un guztiarekin, ez. Orain reala, ba, noetara etortzea gozada da, gainea arrobia ikusten, ba, nola betik gora altxatzen dan, eta ni behintzat oso identifikatu da sentitzen naiz ikusten dugunarekin. Zer dan? Bizitzeko era bat. Niretzat, bueno, nik txikitatik ba, hemen sartu nintzen eta ba, ja, ba hori eramaten dut, ez?